Arima erratu guztiek osatuko dute biharko kontzejua. Euskal Herriko adar bakarrarena. Gorputzak komunalak izango dira. Nabarmenkerian sinistuko duzue. Eta diot, adar bakarrak existitzen gara. Zauriak miaskatuko dizkizuet. Bihurtu nazazue mito. Deno gara pixka bat, Mari. Zuloak, leizeak, hobiak, gordelekuak. Gure dekadentziaren onenean gaude. Begira nola nabilen. Noan egan, banoa egan, ostadarra gurutzatzera. Pentsatu gabe